Eta egunero legez, elkarrizketaren tarteari bide emango diogu eta horretarako gurekin dugu EH Bilduko legebiltzarkide eta bozera maien irarte. Ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, izurriari buruz hitz egin behar dugu eta badirudi berriro ere datuek gorantza egiten dutela Euskal Herrian, oso modu nabarmenean Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere datuek adierazten digutena da, tendentzia aldatzen doala. Bai, aldatzen doala, gaur oker ezpanago Euskal Autonomia Erkidegoan 318 kasu berri izan da, guztira uste eta Ego Euskal Herrian 400tik gora badirela, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan azken astenetan 21 pertsona hil dira, eta 16 hilabete eta gero gertatzen zaiguna da hitz egiten dugula datu ez, datu hotzak badira bezala, ez da, ahaztuta datu horien atzean pertsonak daudela, sekulako tragedia dela familia hainbatetan gertatzen ari dena maite dituzten pertsona horiek hiltzen ari direnean, eta sekulako gaitza delako bida bera, ez da, eta kasu batzutan, ba, sintomarik apenas gabe, eta nahiko era errezean pasatzen dela, baina beste kasu batzutan, badauzkala albokalteak eta badauzkala eranedako gaixotasun batek dituen beste ondorio batzuk, ez da, beraz, ez dakit bypass egoera batean gauden eta azkar batean irauliko da oraingo honetan gorantzako joera hau, baina egia esan oso arduratuta egotuko momentua badala esan behar da. Zentzu horretan, nola interpretatu labiaren azkeneko neurriak? Bueno, labiaren azken neurriak interpretatzeko garaian egia da ez daitekela oso ondo ulertu, datuak berriro ere okertzen ari direnean neurriak malgutzearena, ez da? Baina nik, bueno, eraberean mai gainean jarri nahi nuke, bueno, gero eta jende gehiago ari dela txertatzen, asko kostata eta oso geldo joan ondoren Araba Bizkaia eta Gipuzkoan batez ere txertaketak hartu duela martxa bat, eta bueno, ba, martxa horrek ere printzipioz pentsatu leikela izan ditzakela ondorioak dena den. Nik uste dut eraunetako erabakiak hartzen direnean herritarrei oso ondo esplikatu behar zaiela zergatik hartu diren neurriak eta ze aldagai berri egon diran datu berrien aurrean erabaki ezberdinak hartzeko, eta erabaki ezberdinak hartu harren jarraitu behar dela babes neurriak ahaztu gabe eta jarraitu behar dela maskarillak erabiliz barruan gaudenean, eta jarraitu behar degula hain zuzen ere orain arte gaixotasunari aurre egiteko hartu ditugun neurri pertsonal horiek baztertu gabe. Honetaz aparte ingenezake irakurketa zabalago bat, batez ere Araba Bizkaia eta Gipuzkoari begira 16 hilabete eta gero gaudenean, eta ez dugu lortu 16 hilabete hauetan virusari aurre hartzerik. Orduan, bueno, nik uste dut horrek eskatzen duela azterketa bat, nik uste dut eta lehendakariari pare bat aldiz edo esan diot legebiltzarreko kontrol plenoan, ez da? Berak zero autokritika erakutsi du denbora honetan guztian, eta bueno, denbora guztian erruak beste batzuenak izan dira, ez da? Edo Espainiako gobernuarenak, edo herritarrenak, edo dena delakoarenak. Nik uste dut berak apuntatu izan dituenean akats batzuk ondo egongo litzatekeela, esatea zeintzuk diran bere ustez akats horiek, agian diagnostiko bateratu bat egiteko modua izango genukeela. Eta horretaz aparte nik uste dudana da, beste herrialde batzutan egiten ari denan bezala, edo Munduko Osasun Erakundearen panel independenteak esan duen bezala, bueno, balantzeak egitea, zer huts egin duen, zer gauza ondo egin diran, balantzeak da nuntzat, ez da gobernuentzat, bakarrik zer egin du ondo oposizioak, zer ez du ondo egin oposizioak, zer egin dugu danok ongi edo gaizki, danok ongi edo gaizki erabatean edo bestean, izan dugulako gaixotasunarekin harreman bat, ez da? Eta panel independente horrek esango liguke, bueno, zer, edo lan independente horrek esan dezake, zer dan hobetu behar duguna, eta zer dan, bueno, aurrerantzean, eraunetako pandemia bati aurre egiteko hartu genitzaken neurriak, hain zuzen ere, panel independente horren nolabaiteko tituloa da, azkeneko pandemia izan dadila, ez da? Azkeneko pandemia izan baldin bada, Munduko Osasun Erakundearen panel honetan ere oso argi geratzen dena da, aurretik ere mila aldiz zientzialariek esan zigutela eraunetako pandemia baten arriskuan egon gintezkela, eta gertatu da, Beraz, ontara ekarri gaituzten oinarrizko hainbat gauza eraldatzen hasi beharko dugula. Eraldatu egin beharko dugula berriro ere ez eraunetako pandemia batean jausteko.
Eta askoz ere gehiago, ez da, COVID-ak erakutsi dizkigun hainbeste gabeziaren aurrean, bueno, eraldatu edo kolapsatzeko arriskua badaukagulako, eta batez ere premiak, hain zuzen ere, sektore ezberdinei, arlo ezberdinei, ikuspuntu ezberdinetatik, politika publikoen indartzetik hartu beharreko erabakiak, nire ustez oso labur izan da. Eba, lokete independiente hori legebiltzarrean eskatu zuen, baina ez dirudi Jaurlaritza oso prest dagoenik. Bueno, Jaurlaritzak esaten du berak etengabe egiten dituela egiten duen lanaren evaluazioa, eta bueno, nik ez dutza lantzen gartzen evaluazio hori egiten danik, ez da, baina nik uste dut kanpotik, lupa kanpotik jartzen danean eta kanpotik egiten danean lan hori, bueno, ba, bueno, hain zuzen ere ez dago la loturarik egin danarekin, ez da? Adibidez, nari oso interesgarria iruditu zait, COVID-19-aren liburu zuria. COVID-19-aren liburu zurian daude parte hartu duten nola baita esateko, ez? Bertako zientzialaria kontuan datuta, Euskal Herriko Unibertsitateak, Mondragon Unibertsitateak eta Deustuko Unibertsitateak. Eta 21 eta 25, uste horrela direla, gizon emakume, hain zuzen ere, bueno, ba, zer gertatu da aztertuz, eta 175 neurri edo uste dut direla jaso dituztenak, etorkizunean berdina gertatu ez dedin, eta etorkizuneko erronkei erantzunak emateko, ezta? Uste dut abia puntu bat badugula, abia puntu bat oso interesgarria herri honen indar kolektiboa martxan jarri delako, eta, bueno, nik horrela ulertzen dut auzolana, ez da? Hainbeste aldiz errepikatu diguten auzolan hori, nik horrela ulertzen dut. Orduan, nik esate dut, bueno, badaukagulan bat, badaukagu aurrekari bat, agian osatu beharreko aurrekaria izango da, agian izango direlako arlo batzuk, bueno, erabat aztertu ez direnak, edo beste ikuspuntu batzutatik ere aztertu behar direnak, eta, bueno, ba, legebiltzarraren adostasun batekin osatu beharreko taldea, ez da, baina badaukagu, herri honek jakindu beste behin ere aurre hartzen egoerari eta soluzio batzuk martxan jartzen, ez da, bueno, horretarako, aurrera begiratzeko, zer ez dugu hain ondo egin. Ja ez dut esango gaizkiez, zer ez dugu hain ondo egin herri bezala, ba, ez errepikatzeko. Uste dut oso gauza senzilloa dela, eta desde logo ba, munduko herrialde askotan egiten ari diren zerbait. Bai, bien bitartean, herritarra asko hainbat elementu harridurarekin ikusten dituzte. Bestea beste, lehen aipatu dugunaren ildotik, hiru aste atzera, alarma egoera ezinbestekoa zan, arautzeko, hiru aste eta nolabait izurria berriro ez disparatzeko, eta hiru aste beranduago, tabernen ordutegia handitu egin da, eta horrekin batera, ba, aipatu behar, lehen zeuden murrizpenak orain ez daudela, ordu edukierari dagokionean, eta ordutegiari dagokionean, ba, arrisku guneak ere handitu egiten direlako. Bai, ba, horregatik esaten dizut, lehen badagola aldagai bat, lehen etzegoena agian, ba, jende gehiago txertatua dagoelako, baina gauzako oso ondo esplikatu behar direla, eta gauzako oso argi esan behar zaizkiola jendeari, zergatik hartzen den erabaki bat, eta ez dan beste bat hartzen, ze bestela, uste dezakezuna da, hain zuzen ere, erabaki hartu dela, monokomenientziaz, edo sektore bat asarre dagoelako normala dan bezala, baina Euskal Herria Bilduk asera zeratik esan du sektore horiekiko gehien sufritzen ari ziren sektore horiekiko aparteko neurriak hartu behar zirela, momentuan hartu behar zirela neurriak, ez ezaten pasa, bueno, hainbeste hilabete angustia batekin, ze ez da bakarrik ez irekitzea beraien lokalak, tabernak edo dendak edo dena delakoa, baizik eta kasu askotan alokairuak ordaintzen jarraitu behar dutelako eta hortatik bizi direlako, ez da? Esan genuen aurrekontu eztabaidan 200 milioiko funts bat martxan jartzea eta horri ezetz esan zitzaion eta, bueno, ba, normala dan bezala ere, badago sektore bat oso premiatuta dagoena, bere bizitza proiektua hortik ateratzen duelako, ez da? Horan ikusten oso argi esplikatu behar direla gauza horiek, momentu batean eta bestean zergatik hartzen diren erabaki ezberdinak eta beti nire ustez izan behar du, hain zuzen ere, evidentzia zientifikoan oinarrituta. Evidentzia zientifikoak esaten baldin bat du, haizu begira orain gehiago txertatzen ari gelako, hau posible da, ba posible da, baina gobernu honek izan duen beste akats bat izan da, hain zuzen ere, ez gardena izatea, herritarri ez esplikatzea, oposizioari ez esplikatzea. Danok bageneki, agian hobetu ulertuko genituzke neurriak, eta gainera,
sektore horiek babesteko neurri batzuk hartu izan balira, ba errezagoa zatekeen prozesu hau guztia. Guk desde luego oso gertutik jarraitu dugu sektore horien guztien eguneroko bizitza eta beraiengandik oso gertu egon gera, beste sektorek batzukin egon geran bezala eta orain berriro ere asmoa daukagu bai ostalari, bai turismo arloarekin, bai dendariekin eta baita, bueno, ba momentu honetan ba okerren pasatzen ari diren horiekin guztiekin, dudarik ez dela ertetan dauden langile eta abarrekin bakoitzak bere arlotik, bueno, ba beraiekin elkartu eta beraiekin egoeraren analisi bat egiteko. Bai, bukatzeko izurriarekin, konfiantza krisi hori ere, nolabait modu oso nabarmenean islatu da, AstraZenecaren aurreneko dosia jaso zuten funtsezko langile horiekin, izan ere, nolabaiteko limbo batean egon direlako, azkenean gehienek Pfizerren bigarren dosia hartuko dute, AstraZenecaren jasoko dutenek ba, gaurtik aurrera itzordua eskatu ahal izango dute, baina milaka funtsezko langileen errealitateaz ari gara, eta hor nahiko nabarmena da konfiantza eta komunikazio krizia egon dela. Bai, nik uste da konfiantza eta komunikazio krisiari dagokionez Araba Bizkaia eta Gipuzkoa zaren naiz batez ere nik Nafarroarekin harreman gutxiago daukadalako, Bakartxo Ruizekin harreman zuzena daukat eta badakit Maria Txibiterekin sarri biltzen direla eta Osasun Sailburuarekin ere bai eta harreman naturalagoa daukatela. Baina konfiantza krisian ere badago gobernantza modu batek sortzen duen konfiantza krisia, ez da? Nik uste dut ez dela erreza boterea banatzea eta botere banak eta horretan besteak ere ko arduradun egitea. Ez da erreza, baina horrela egiten baldin badezu besteak ere koarduradun dira eta koerantzukizuna hartzeko prest daude era honetako krisi batean. Hasieratik esan genuen eta horregatik hasieratik planteatzen genuen mai bat, ezta? Izan da daiteke maila lantaldea izan daiteke dena delakoa, baina bai era honetako sekula ezagutu ez dugun krisi baten aurrean ezberdin erantzun beharra, ezta? AstraZenecari dagokionez, bueno, AstraZenecari dagokionez nik batetik berriro esaten, eta zergatik etzaio kaso egiten evidentzia zientifikoari, zergatik etzaio kaso egiten zientzialariei, zergatik esan baldin badute AstraZenecaren albo kalte arriskutsua izan daitekeen hori hain txikia dela, gobernuek hartu dituzte beste erabaki batzuk, ezta? Hori hasteko eta behin. Eta gero bigarrena, kasu konkretuaren kudeak eta, ezta? Ez da ulertzen, ez da ulertzen paper bat bidaltzea, paper hortzak izan sinatu behar duzu, nik zergatik ez da sinatu behar beste marka batekoa jarri detelako txerto guziek edo botika guziek daukate albokalteren bat, eta pertsona guztiak ezberdina gara, eta izan ditzakete albokalteak, ez da. Hau eskatzen zaie paper bat sinatzeko eta nolabait ardura asumitzeko, noskin, batzuk esan duten nahiago dutela Pfizer, pentsatzen dutelako agian AstraZeneca ez dela iritsiko, beste batzuk ulertzen dute, horrein ikenere nahiko argitu ez dagoela, bi botiken arteko koktela egiteak. Ontan ere iruditzen zait informazio zientifikoaren zabaltzeak utxe egin duela, ez da? Eta gehiago izan dela, momentu batean erabaki politiko batzuren baitako Espainia edo Araba Bizkaia eta Gipuzko erabaki politiko baitako erabakiak eta orduan, jendeak noski konfiantza krisia dauka nola ez du izango, gaur AstraZeneca zan oberena, orain Pfizer jarri behar dezu, gero ez dakitzen, orain sinatu paper hau, hombre. Bestelako gai batzu helduta, Bart etaren biktimak eta errelato bakarra goresteko memorialak ateak ireki zituen behintzat Espainiako erreginaren zat, Gasteizen eta EH Bildutik bunker gisa definitu duzu ezerratik. Begira, Euskal Herria Bildun oso argi daukagu gauza bat, eta argi daukagu herritarrek dagoeneko egin duten bezala biktima guztiek behar dutela aitortza eta behar dutela errekonozimendua. Euskal Herria Bildun nik uste dut lan hori egin dugula. Nik Neronek pertsonalki etako biktimekin egoteko aukera izan dut beraien omenaldietan, ala joan naizelako eta beraiekin konpartitu ditudalako, beraien maite zituzten eta bortxaz hildako pertsona haiei egin zaizkien omenaldiak. Eta haiekin egon naizen bezala, egun izan naiz, oraindik ere inolako aitortzarik jasotze ez duten biktimekin. Izan Gal, izan Batallón Vasco Español, izan beste
torturaren biktimak eta bat. Eta haiek esaten digute, izan didate, abandonatuta sentitzen direla. Abandonatuta. Nola sentitzen dira martxoaren iruko biktimak eta Gasteizen adibidez alako memoriaren etxe bat egin dutenean inolako errekonozimenturik izan ez baldin badute hainbeste urtetan, ez da? Orduan ikuste dut etorkizunari begira eta etorkizuna lantzen hasi behar dugula biktima guztien errekonozimendu horretan lanean, ez dira lehen mailako eta bigarren mailako biktimak danak sufritu izan dutelako min izugarri bat eta horretan lan egin behar duela eta lan egin behar dugula eta gizarteak horretan lan egin behar dugula, politikak hortan lan egin behar duela. Eta gauza bera presoekin, ezta? Salbu espenezko egoera gainditu eta presoek ere, bueno, ba, egia da, ikusten dari gara, Espainiako gobernuaren aldetik, badirela neurri batzuk, presoak Euskal Herri iratzeko, edo Euskal Herritik gertura ekartzeko, ezta? Baina uste dut, ba, beste urrats batzuk ere eman behar direla, gradu aldaketan, gradu aldaketa horiek gainditzeko eta posible izateko urrats batzutan. Orduan, hau guztia esan da, begiratzen dugu Gasteizko etxe horretara eta ikusten dugu, bueno, ba, biktima asko falta direla. Baina ez hori bakarrik ikusten dugu, frankismoan izugarrikeria handiak egin zituzten pertsonei ohorezko tokia eman zaiela, ezta? Adibidez, begira, Meliton Manzanasek nire aita torturatu egin zuen. Meliton Manzanasek nire aita torturatu eta humiliatu egin zuen. Eta Meliton Manzanasek badauka toki bat museo horretan. Esango nuke Alemanian alakoak egin zituztenek nazismo garaian luketela inoiz, ez dutela ez luketela inoiz olako tokitik izango. Biktima batzuen abandono eta bazterketa hori betikotzeko saiakera dago. Ez dakit betikotzeko saiakera dagoen, baina saiakera horren aurrean uste dut herritarrek gehiengoak behintzat oso argi daukala ezin duela betikotu, eta Euskal Herria Bildun oso argi daukagula ezin duela betikotu. Ez bakarrik ezin duela betikotu. Ezin daitekela gehiegi luzatu. Ze gauzak luzatzen direnean gero, bueno, ba falta dira biktima izan ziren horien ondorengoak, eta bar. Eta gauzak gehiegi luzatzen direnean, bueno, ba, gertatu zanaren ingurukoa ere egiten da aldatu, ez da? Ba, uzkagu esperientziak, gertu-gertuan, Espainiako estatuan eta Euskal Herriari oso zuzenean eragin izan diotenak, altxamentu fascista espainiarraren inguruan, 80 urte zaztuak izan diren biktimak, oraindik ere lurrazpian dauden biktimak, oraindik ere familia askok ez dakite non dauzkaten bere gertukoak. Beraz ez da komunik gauza horiek luzapenetan ibiltzea. Eman ditzagun urratsak aurrera begira, eman ditzagun benetako urratsak biktima guztien errekonozimendua eta aitortza egiteko, eman ditzagun urratsak elkar bizitza gauzatu alizateko, eman ditzagun urratsak oraindik ere onartuak izan ez diren biktima horiei hain zuzen ere biktima direla onartzeko eta egin dezagun aurrera, herri honek merezi du eta. Horrela ingo dugu ere elkarrizuntarekin bestelako gai batzuei helduta eta Gasteizik Aiaraldera egingo dugu salto, Tubacexeko langileek 112 egun bete dituzte gaurkoan greban eta gaurkoan ere lanuzteak eta mobilizazioak izango dira Laudion eta Amurrion. Nabarmena da, soluzioak behar dituen eskualdea dela krisi ekonomiko eta sozial larria pairatzen ari alako. Aspaldi soluzioak behar dituen eskualdea da Aiaraldea eta hain zuzen ere orain dela legealdi bat edo Euskal Herria Bilduko horretarako ponentzia bat bultzatu nahi izan zuen hain zuzen ere atentzio berezia merezi zuelako aspalditik, ezta? Baina gaur egun ebai, gaur egun Araba Bizkaia eta Gipuzkoako langabezia datu orokorrari dagokionez, askoz ere langabezia gehiago dago eskualde horretan, ezta? Eta momentu honetan batu Gasteizeko langileez hitz egiten ari gara, beraien borroka izugarri izaten ari delako 112 egun greban, baina ez deiratu Gasteizekoak bakarrik eta badira beste zenbait sektore ere. Eta ez da Aiaraldea bakarrik, dago ITP, dago Petronor, eta daude beste hainbat langile, bueno, pandemiaren aitzakian eta erteetan egon direnak eta ere bihurtu diren ereak eta azkenean langabezi bilakatu direnak, ez da? Galtzen ez den borroka bakarra da amaitzen ez dena, eta gu gertuan izango gaituzte, ez talako posible, hain zuzen ere, besterik gabe, hainbat eta hainbat lanpostu galtzea,
eta ustea aieraldearen kasuan eskualde guzti bat daukan potentzialitate horretik. Eta azpimarra berezi bat egin nahi nuke, ze panorama honetan guztian beti gauza bera gertatzen da. Eta da, emakumeak garela, direla, gehien sufritzen dutenak, eta emakumeak garela eta direla, hain zuzen ere, prekarietatea gehiago ezagutzen dutenak, langabezia gehiago ezagutzen dutenak, lehen kaleratzen dituztenak, lehenago esaten dietenak, bueno, ba, konpartitu etxeko lana eta hemengo lana. Beraz, uste dut, erronka handiak dauzkala herri honek, eta erronka horiei erantzun egin behar diegula, eta sektore horrek, beste sektore batzuk bezala Euskal Herria Bildu, alboan izango du. Batuzu, du batek, ITP, orotara aeronautikaren sektorea, ereduak asko dira, porrote egin du, Tapia Andrearen politika industrialak? Bueno, baltzuen politika industrial bat Tapia Andreak zalantzan jartzen dut batzutan, ez da? Zero puntua da, ez dagoela politika industrialik? Dago politika industrial bat, ba, non eta Euskaltel antolatzen dan, eta Euskaltel galtzen duen. Eta orduan Euskaltelerako herri honetako diru publiko izugarri pila erabili izan, eta izan zitekeen herri honetako orain datozkigun erronkei begirako eta digitalizaziorako, ez dakit, bitxi bat, harri bitxi bat, ez dakik gogoratuko dezun, zu oso gaztea zera, baina, bueno, autopista bat zer guzia zulatu zen eta kablea sartzeko eta bar, eta sekulako alegin egin zuen herri honek, eta sekulako ikuspegi zera batetik eta galdu egin dugu, beste batzuren esku. Eta horrein esaten digute, bueno, marka hemen balin badago eta marka erabiltzen balin badago, en fin, argudiategi bat nahiko zera, ez da. Porrot egin du politika industrialak, ba ez dakiz errartatu da Iberdrolarekin eta zerratik joan dan Kartagenara, baina ez dirudi arrakasta bat duen emaitza denik. Eta horren aurrean, zero autokritika? Eta horren aurrean zer autokritika. Ez dugu ikusi autokritika hundirik, agian ikusi duguna da, bueno, zenbait operazio fiktizio ez da, eskutatzeko hain zuzen ere, gertatzen dari zena eta Iberdrola zerrati joan dan Kartagenara. Operazio zein fiktizioak eta propaganda operazioak ikusi ditugu. Oda, Corrugadosen auzia mediatikoki erabili da porrot horiek estaltzeko? Begira, fikzio batean oinarritutako proiektu bat izan da, propaganda operazio bat eta Euskal Herria Bilduren kontra egiteko erabili dena kupidarik gabe, eta gainera inolako, esango nuke, filtrorik gabe, ze irainaino iritsi dira inzuzen eren hori alkorta Euskal Herria Bilduren alkatearen kontra. Nagore alkortak oso argi esan zuen berak Corrugadosen planik etzeukala, biabilitate planik etzeukala, eta horri gainera erantzi behar zitzaiola, irigintza antolamenduak eta lurralde plan partzialak, etzuela uzten, etzuela onartzen, Corrugados zegoen toki hartan, itxizuten toki hartan berriro ere jartzerik, eta horretarako trukutxo ingurua bazegoela jartzeko. Eta esan zuen, milioi bat aldiz eseriko zala trukutxon jartzeko Corrugados. Hau, zentzu kontu bat da. Zentzu komuna. Zuri iruditzaizu normala dela alkate batek edozeinek izan edozein alderditakoak bere herrian lanpostuak sortu daitezkela benetan esaten badiote eta benetan plan bat balin badago horri ezetz esatea, ez da inoren buruan sartzen. Beraz, horrek erakusten du, ba, fikzio batetan eraikitako propaganda operazio bat izan dela, gero atera dute, ba, nola esango nizuke, ez dakit, folleto bat, esateko bai, bazegoela plan bat, baina argi dago ez dagoela plan bat. Eta horren seinale da, hain zuzen ere joan den larun batean Nagore Alkortak jaso zuen herriaren aitortza, bere herriaren aitortza. Eta bertan zeuden herriko sektore ezberdinak, herriko enpresari ezberdinak, herriko jende ezberdina, Euskal Herria Bildurekin zer ikusirik etzeukana ere, eta Nagore Alkortari eman diote babesa. Eta Nagore Alkortak egin du lan itzela. Eta jaso du, desprestigiatzeko eta berarekin batera Euskal Herria Bildu desprestigiatzeko kanpaina oso bortitz bat. Baina guk lanean jarraituko dugu, zalantzarik ez izan, lanean, Azpeitin eta berdin zait nun lanpostuak sortzeko eta herritar zaintzeko.
herritarrak zaintzeko gaude politikan. Ni orain dela 4 urte terdi edo ia izango 5 izango dira etorri nintzen politikara. Eta nire ambizio bakarra da herri honetako herritarrak zaintzea, ezta? Eta herri honetako herritarrek beraien etorkizunaz libreki erabaki ahal izatea eta herri honetako herritarrak, bueno, ba, baita bere herriaz zer nahi duten libre erabakitzea. Horretarako nago ni hemen eta nerekin batera Euskal Herria Bildu osatzen dugun guztiak ere eta ez dugu egun bat bakarra ere galtzen lan horretan eta batutan borroka bihurtzen den horretan. Larun batean, aipatu zuen moduan, Azpeitian ehunka herritar bildu ziren Nagore Alkortari babesa azaltzeko, hori goiz eguerdian izan zen, arratsaldean milaka herritar bildu ziren Baionan, Frantziako Konstituzio Kontseiluak murgiltze ereduaren kontra kaleratutako epaia salatzeko, aipatu behar da, lehenago, astebete lehenago, Bilbon ere, elkarretaratzea egin zela, orduan, Irungo udaltzaingoaren kasuan gertatutakoa salatzeko, Nafarroan ere, adibidez, Alemaniera barkatu meritotzat jotzen da, eta euskara ez da aintzat hartzen lan eskaintza publiko batzuetan. Baina bengo medikuei ega etzaio onartzen meritu bezala, Ez. Araba Bizkaia eta Gipuzkoan diot, adibidez. Hau da, oldarraldia edo involuzio zaiakera orokorra dela. Orokorra da, bai, eta izugarria da, eta begira, lehen hitz egin izut herri honek dituen kapazitate kolektibo ez da, eta nik uste dut hain zuzen ere Paul Leo entzun da, eta bera mezua pixka bat hartuta, hortara joan behar degula ez da, hau da, herritar eta gure indar kolektibo hori eragileekin batera eta alderdi politikoekin batera, alderdi politiko batzuekin batera elkartu eta oldarraldi honi aurre egitera ez da. Bueno, nik uste dut judikaturak ez lotxa galdu duela, eta erabaki politiko batzuk hartzen ari dela, hizkuntzen inguruan, eta gurea hizkuntza gutxitu bata, zailtasun handiak dituena, baina erakutsi duena sekulako gaitasuna. Gogoratu esaten zigutenean, bueno, ba, etzala gai erakusteko ere, ez da. Ni ikastolara joan izan naiz beti, eta nire lehenengo maila izan zen lurrean jarritako xorroa. Ta handik ona, ba, bueno, unibertsitate euskaldun bat daukagu, zientzia euskaraz egiteko gaitasuna daukagu, politika euskaraz egiteko gaitasuna, eta bat. Eta hori izan da, inzuzen ere, gutako bakoitzak jarri dion indarraga. Eta uste dut, bueno, elkartu behar dugula, elkartu eta euskararen aldeko jarrera zalantzarik gabea eta bat ere epela izango ez dena hartu eta neurriak hartu onelakorik gertatu ez da din berriro esango dut euskalgintzak esan digun bezala, elkar hartuta eta direkzio berean. Gu ez gara bigarren mailako herritarrak, guk merezi dugu euskaraz hitz egitea edozein tokitan, eta urratu eta debekatu egin nahi digute, eta ez gara hortik pasako. Ba, mezu horrekin geratzen gara, Maialen Irte, mila esker, plazer bat. Zuei eskerrak, plazerra nirea.